agertzen den aurkezpena egingo dundik. Nor da euskal herritar, herritartasuna eta naziotasuna. Orduan, ondo bereiztu behar den hasiera batean eta maila teorikoan bereiztu behar den edo bereiztu behar diren bi kontzeptu naziotasuna eta herritartasuna dira. Oso nahastuta ikusten ditugu askotan, estatuak nazio estatuaren eraginez ez dago, ez dugu diferentziarik egiten euren artean, eta orduan komenigarria izango litzateke euren artean hasiera bateko diferentzia egitea, ez? Naziotasuna subjektibitateari dagokio eta herritartasuna objektibitateari dagokio. Zer esan nahi dugu honekin? Ba, naziotasuna berez norberaren pentsaera edo sentimenduaren araberakoa izan daiteke, hau da, nik esan dezaket, ni euskal herritarra naiz, baina horrek ondorio politikoak baditu, azken batean Euskal Herria ez delako estatu bat, ez? Eta orduan adierazten ari zara bestelako estatu bat edo nahiko zenukela, baina ez du ondorio administratiborik, ez dagoelako euskal estaturik. Ez? Nik esaten badut venezuelarra naiz, edo espainiarra naiz, edo kanadiarra naiz, hori beste gauza bat izango litzateke, estatu horiek egon badaudelako. Orduan, subjektibitateari dagokio naziotasunak. Eta herritartasunak aldiz, herritartasuna estatuak emana da eta ondorio administratiboak ditu. Orduan, espainiarra izateak baditu noski ondorioak legearen aldetik, zera bete beharren aldetik, eta bar, ez? Edo kanadiarra izatea, edo bestela. Ondo bereiztu behar ditugu bi kontzeptu hauek etengabe agertzen direlako eta askotan estaturik gabeko nazioetan nahasi egiten direlako. Ez? Orduan importantea izango litzateke hau ikuste. Alde batetik, estatua bada, estatu bat bada, naziotasuna eta herritartasuna ez dira bereizten. Salbuespen batzuk ez badira. Baina hemen orokorrera joango gara, ez? Naziotasuna berdin herritartasuna. Baina oinarria beti da herritartasuna, hau da administrazioa. Eta naziotasuna erabiltzen da elementu kohesionatzaile modura, ez? Hau da, liburuan bertan agertzen dena adibidea ipinita, portugaldarrak esate baterako euren burua definitu behar badute, portugaldar sentitzen dira, baina nork esaten du portugaldarrak direla, azken batean, Portugalen jaio direlako edo Portugalen bizi direlako legearen arabera eta hori, orduan herritartasunak ematen du edo sortzen du portugaltasuna nolabait. Gero naziotasuna ere agertzen da, ez? Aldiz, zer gertatzen da estaturik gabeko nazioetan? Naziotasuna dela oinarria, baina ez noski herritartasuna. Ez dago herritartasunik estaturik gabeko nazio batean eta herritartasuna lortzeko naziotasuna izan behar da motorea. Bai, hau da guk euskal nazioan sinesten duen eta horren alde lan egingo duen jendea behar dugu, baina ez dira herritarrak ikuspuntu administratibo batetik Euskal Herrian edo frantziarrak edo espainiarrak garelako herritartasunaren aldetik. Orduan importantea da bereiztea estatu bat baduzu naziotasuna eta herritartasuna berdinduta doazela eta edo berdindu egiten direla nahita eta estaturik gabeko nazioetan naziotasuna dela oinarria, naziotasuna eta hau da sentimentu bat edo zerbait landua, zerbait sentimendu politiko bat. Orduan hortik alako eskema egin genezake. Estaturik gabeko nazio batean, naziotasuna da kidetasunaren oinarria. Eta helburua estatu eraikitzea bada, naziotasuna izango da kidetasunaren oinarria. Zer esan nahi dugu honekin eta adibide argi bat ipintzearen, Euskal Herrian adibide hurbil bat ipintzearen, nahiago izaten ditugu, ikuspuntua bertzale batetik, nahiago izaten ditugu euskal nazioan sinesten duten erdaldunak
euskal nazio horretan sinesten ez duten euskaldunak baino. Bai, PP-ko euskaldunak esate baterako ez dute sinesten euskal nazioan eta orduan guk ez dugu konsideratzen gureak izango balira bezala. Zergatik, guretzat oinarria naziotasuna delako. Beste kontu bat izango litzateke estatua bagenu, ze kasu horretan kidetasunaren, parkatu apur bat zera, deformatu dira zerak, estatu bat bagenu kidetasunaren oinarria herritartasuna izan beharko litzateke. Herritartasuna da kontzeptu administratibo bat eta orduan erabaki beharko genuke nordan herritar, zeren arabera erabakitzen dugun norden herritar, ez? Hainbat irizpide egoten da horretarako. Baina garrantzitsua da ikustea nola estatua eraikitzeko batez ere naziotasuna landu nahi dugun, hau da euskal nazioan sinestuko edo euskal nazioa bultzatuko dutenak nahi ditugu eta estatua aldiz herritartasunean oinarrituko dugu. Beste parametro administratiboetan jarrita gauzak. Hala ere, estatua lortzen dugunean, estatua sendotzea izango litzateke helburua eta orduan estatua sendotzeko badakigu hori herri guztiek egiten dutelako eta lehen ere ikusi dugulako herritartasuna elitzateke izango nahikoa, hau da behin erabakita herritartasuna nori dagokion erabili beharko genuke ere naziotasuna. Naziotasunak emango diolako estatu horri kohesioa, ez? Denok bat sentitzearen sentimentua. Eta orduan eskema hau azkenengo eta oso harin azkeneko hiru parte hauek apur bat azaltzera noa zer ikusten dugun gaur Euskal Herrian. Lehenengo helburua orduan estatua eraikitzea da eta kidetasunaren oinarria badakigu naziotasuna dela, ez? Hala ere, zenbat nazio sentimendu dago Euskal Herrian gaur egun? Ba, datu apur batzuk bakarrik eta holan flash modura edo ipinita, hemen basok eta beste batzuk eginiko ikerketa honetatik ateratako datuak, EAEn ikusten dugu erdiak baino gehiago bere burua duela soilik Euskal Herritartzat edo Euskal Herritarragotzat Espainiartzat baino. Bai, erdia baino gehiago da edo soilik Euskal Herritar edo Euskal Herritar sentitzen da, barkatu. Sentitzen da edo soilik Euskal Herritar edo Euskal Herritarrago Espainiarra baino. Ipar Euskal Herrian zer dugu? Ba, 142, hau da, erdia baino gehiago, sentitzen dela edo soilik frantziar edo frantziarrago Euskal Herritarra baino. Eta Nafarroan badago apur bat hirugarren elementu hau, nafartasunarena, eta orduan eren bat, 137-138 uste du dela, sentitzen da Nafar, ez? Eta gero lauren bat, gutxi gora bera, hor apur bat bibildu egin ditut ezerak, Euskal Herritar edo beste laurden bat Espainiar. Ikusten dugunez orduan nazio sentimendua nahiko sakabanatuta dago 7 herrialdetan eta kontuan hartu beharko genituzke eta euskal herritartasun bat lortzeko eta ez dirudi denak postuko dituen proposamenik sortuko denik. Hala ere, badago elementu bat kasu guztietan errepikatzen dena eta jendeak nolabait onartzen duena eta da jendeak edo herritarrok dugun eskubidea autodeterminatzeko, ez? Horretan datuak bakarrik daude Hego Euskal Herria Euskal Herrirako, baina Hego Euskal Herrian gehiengo zabalak uste du eskubidea arautu eta erabili beharko litzatekeela nolabait gatazka hau konpontzeko. Orduan hemendik atera behar dugun ondorioetako bat da hiru nazio sentimendu nagusi dagoela Euskal Herrian eta hala ere bat egiten dugula autodeterminazio eskubide horretan gatazkari konponbide emateko moduan.
Bigarren zatia da estatua eraikita kidetasunaren oinarria herritartasuna izango dela. Hemen ere Euskal Herritar norden ebatzi behar da. Zeren arabera, Euskal Herritartasunaren oinarria ezin da izan nazio sentimendua. Herritartasuna ez da naziotasuna. Hori gogoratu behar dugu, hau da, ni oso txinarzalea izan naiteke, baina horrek ez dit ematen txinatartasunik. Ez? Edo ni sentitu naiteke oso kubarzalea, eta horrek ez dit emango kubartasunik. Kubartasunik edo ez dakite nola esango litzateke. Orduan, herritartasuna kontzeptu administratiboa da, eta begiratu beharko genuke Euskal herritartasuna nori dagokion. Zer uste du jendeak? Ba, jendeak uste du, 86ko zera datuak dira, gero berriagorik ez dut ikusinik, 169ak uste du, Euskal Herrian, kasu honetan ego Euskal Herrian, herritartasuna emateko zera kontzeptua edo Euskal Herrian bizi eta lan egitea dela. Bai? Eta badago, honekin batera, datu nire ustez, garrantzitsua, euren burua subjektiboki Euskal Herritartzat dutenek, uste dute objektiboki herritartasuna bertan bizi eta lan egiten dutenei onartu beharko litzaiekela. Hau da, soilik Euskal Herritar edo Euskal Herritarrago espainiarra baino sentitzen direnek, eurek, uste dute modu objektibo batean herritartasuna dagokiola bertan bizi eta lan egiten dutenei. Bai, hor, hau da, kontuan hartu beharko genuken, bigarren puntu bat orduan, behin estatua lortuta, herritartasuna, zera, horren arabera, erabaki beharko litzateken, edo ez, jendeak, orain dela urte batzuk, behintzat hori uste zuen. Eta hirugarren partea, estatua sendotzea komunitate sentimentuaren bila, herritartasuna gehi naziotasuna. Euskal Estatua sortuta ere, bi edo hiru nazio sentimentu nagusi, egongo litzateke, noski, zelan lortu euren arteko komunitate sentimentua, datu esanguratsu bat dago, herritarrek ez dute uste Euskal Estatuak zatiketarik ekarriko lukeenik, ez da batzuek alde egin behar izatea ekarriko lukeenik ere. Nire uste zau, datu garrantzitsua da, hau da, hemen maleten diskurso famatua dela eta ia zer Euskal Estatu batek espainiarrak edo kanporatuko lituzken eta bar egindako zera ikerketa kualitatibo batean jendeak ez zuen uste, hau da, etorkinek eurek ez zuten uste alako arazorik egongo litzatekenik. Ez? Hau da, nolabait jendeak Euskal Herrian bizi nahi du eta Euskal Herrian bizitzen jarraitu nahi du. Ez? Orduan, ez da pentsatzen Euskal Estatu bat, jendeak ez du pentsatzen Euskal Estatu batek gure artean, barruan, zatiketarik ekarriko lukeenik. Eta amaitzeko datu, azpimarratzeko datu bat, Euskal Herriko biztanleek erakusten duten heldutasuna, izaera bateko edo besteko nazionalista izanik, denon arteko bizikidetzarako jarrera nagusitzen baita, eta prest agertzen baitira modu demokratikoan onartutakoa errespetatzeko. Ez hau da, nire ustez datu esanguratsuena da, jendeak nola onartzen duen autodeterminazio eskubide hori gauzak konpontzeko, eta gero, emaitza horiek errespetatzeko. Hau dena aurretik dago begiratuta, ikuspuntu teoriko batetik ere ikusi behar gero hau praktikara eramango balitz, benetan zer gertatuko litzateken, baina behintzat datu bat bada. Aurretik behintzat jendeak hori ikusten duela konponbide gisa.